guztion irian norbait falta da. Hala dio Branken Anberseko poetak Odei Egiluzi desagerpenaren lehen urteurrenean eskaini dion poemak. Galdakoko gaztearen gurasoak eta beste 51 bat lagun azken aldiz ikusi zuten lekura bueltatu dira 12 hilabeteren buruan. 60 idazle euskaldunen eskutitza Anbereseko udalera eraman dute, desagerpenaren ikerketak jarrai dezala eskatuz. Odei lagun batzuekin atera zen 2013ko urriaren 18ko gauean. Goizaldeko 3 aldera agur esan eta etxerantz abiatu zen. Bidean zer gertatu zen ezin izan da argitu oraindik. Birritan lapurtu zuten. Ibaia oso hurbil zegoen eta kamerak ez zuten grabatzen. Erasotzaileak atxilotu zituzten. Baina aske utzi behar izan zituzten froga ezagatik. Eskalda ibaiko urak ere miatu zituzten. Ez dugu ezer eta ibaia da bere desagerpena justifikatzeko dagoen hipotesia. Uste osea dugu desagerpenaren lekuko gehiago egon badaudela. Horregatik urte honetan zehar ez dute amore eman. Gurasoek 10.000 euro eskini dituzte desagerpenaren inguruko informazioa ematen duenarentzat, baina horrek ere ez du fruiturik eman. 2013ko urriaren 19ko goizaldean zer gertatu zen ezin izan da argitu.